1945 urtean, 6 urte eta egun bat iraun zuen gerra ostean, amaiera eman zitzaion Bigarren Mundu Gerrari. Baina honek ez zituen bake garaiak ekarri mundu osorako, baizik eta tentsioz eta mehatzuz betetako garaiei eman zien sarrera, gerra hotzari hain zuzen ere. Gerra hotzean haustura bat gertatu zen, alde batetik Amerikako Estatu Batuak alde kapitalista defendatzen zuten, bestetik Sobietarrek komunismoa aldarrikatu zuten. Hi, Mr. Paul. Kaixo, Mr. Paul, ongi etorri, zu zarela historialari famatua eta aditua jaltameko eta postdameko konferentzietan, zer esango zenuke haiei buruz, nola bizi izan zituzten garai horietan? Jaltako eta postdameko konferentzietan erabaki zen Alemaniako zatiketa. Alemaniako banaketa hausi izan zen. Ekialdeko Prusia eskualdea Polonia eta Zespen artean banatu zuten. Pomerania eta Silesia eskualdeak berriz Poloniari emanak izan ziren. Erresuma Batuak, Frantziak, Zesbek eta Estatu Batuek parte hartu zuten postdameko konferentzian. Alemaniako beste zati guztiak, Berlinezik, 4 zatitan banatuta gelditu ziren. Frantziarren zatia, Britainia handikoen zatia, Estatu Batuena eta Zesbekoena. Berlin bere partetik ere 4 zati horietan banatuta zegoen. Berlin zatituta gelditu egin zen Alemania Errepublika Federal alde batetik eta Alemaniako Errepublika Demokratikoa bestetik. Zezberdintasun zeuden, nork eramaten zuen bakoitzak? Alemaniako Errepublika Federala AF Alemania moduan ere ezaguna izan zena Bigarren Mundu Gerra ostean. Denbora guzti horretan, estatu kapitalista izan zen. AF 1949tik 1990 arte existitu zen, Alemaniako batasuna berriro ezarri arte. Postdameko konferentzian erabaki zuten Alemania 4 zatitan banatzea, eta orduan Alemania 2 zatitan banatuta gelditu zen. Alde kapitalista, Alemaniako Errepublika Federala, eta alde komunista, Alemaniako Errepublika Demokratikoa. Mila 1948ko ekainaren 20an, Estatu Batuek Berlingo zubi aereoa sortu zuten. Horrela, hegazkinez asetzen zituzten berdin kapitalistako beharrak, eta Sobietarrek ezarritako blokeoa deuseztatzen zuten. Hasiera batean, eguneko 400 tonelada jasotzen zituzten, baina geroago Frantzia eta Britainia Handia aliatuen laguntzaz, egunean 900 tonelada jasotzera iritsi ziren. Zubi aeroak urte bat iraun zuen, izan ere, 1949ko maiatzaren 12an Sobietarrek blokeoa kendu zuten. Gaur egun emakumeak oso garrantzitsuak direlako eta historian zehar ere oso garrantzitsuak izan direlako, gure historialarien artean emakume bat aurkitzen da. Emakume prestigioduna, historialari famatua, zuzenean Alemaniatik etorritakoa eta gaur berarekin izateko ohorea dugu. Kaixo, Alexandra Magner. Hi, nice to meet you. Berlinek eta Amerikako Estatu Batuek zuten bakezko bizikidetza haustu egin zen. Eta honek ekarri zuen bigarren krisia Berlinen sartzea. Nola azalduko zenuke zer gertatu egin zen? Zer intzuk izan ziren egoera hori edo harremanak apurtzera ailegatu ziren arrazoiak? It's very important, and that in those days was a very important. Yes. It was a very important situation because 1953tik 1962 bakezko bizikidetza izeneko garaia gertatu zen.
Amerikako Estatu Batuetako presidenteak, Eisenhowerrek, Trumanek sortutako kontaimen politikarekin jarraitu zuen, eta beste aldetik Sobietar Batasuneko presidenteak, Nikita Khrushchevek, bere aldetik kanpo politika baketsua garatu nahi izan zuen. Baina harreman diplomatiko baketsuek ez zuten asko iraun. 1959 urtetik aurrera harremanak apurtu ziren, ez zirelako akordiorik lortu. Harreman ezak ekarri zuen berriro norgehiagoa eta tentsioa areagotzea. Berlingo bakezko bizikidetza bihurtu zen Berlingo bigarren krisia. Nikitak erabaki zuen mundu banaketaren simboloa erreala egitea, eta Berlingo harresia eraikitzea agindu zuen. Nikita Khrushchevek aitortu du gaur Amerikako Estatu Batuekin harreman guztiak haustuko direla eta bakea beraz ez dela mantenduko. Baita ere aitortu du Berlingo harresia egingo duela, Berlinen zatiketa fisikoa izan dadila. Alde komunista alde batetik eta alde kapitalista bestetik, erlaziorik gabe haien artean. Debía hacer ido sin duda. Bai, gustatzen zaizu. Oso pozik nago. Egun hau euro baino zituen, baina ez da, iztona da. Kaixo zure? Zer gure zaude? Bai, bueno, ni berriaren ez dukenuko. Eta hori? Gorria da. Ez dugu mezenea komunista bat izatea, gorri bat izatea. Baina zu, zetan zaude? Ezetik kanpora gara, ja, kanpora! Leave them kids alone.
need no education. We don't need no thought control.